Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde honetan ongi etorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruñerriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaur maiatzak 30 dugu, asteartea eta gaurko elkarrizketen tartean bi gonbidatu berezi izanen ditugu. Lehenik eta behin Berrebeitiko euskara teknikariarekin izanen gara, Mario Zapatarekin, izan ere. Asteburu honetan Berrebeitiko euskararen jaia ospatuko dute larunbatean, baina horretaz gain ere hainbat ekitaldi antolatu dituzte. Xehetasun guztiak emanen dizkigu esan bezala Mario Zapatak. Eta horren ondotik gaurkoan kolaboratzaile batekin egoteko aukera izanen dugu, baina gaurkoan beste kontu baten inguruan hitz eginen dugu Maite Iturrerekin. Udalbiltzan bagabiltza prozesu gogoeta egiten ari dira, eta horren inguruko hainbat azalpen emanen dizkigu esan bezala Maite Iturrek. Bukatzeko, zaratak tartean gaurkoan kiriketan izanen dugu, bi hitzaldi, lehenik eta behin Tania Kamino psikologoaren hitzaldia ikusteko aukera izanen dugu, eta bukatzeko Xanti Ugarterekin espeleologoa da bera barkatu, eta horren inguruko hitzaldia ere entzuteko aukera izanen dugu. Hori baino lehenago egunero bezala egiten dugun moduan, Aitziber Iturriarekin eguneko lerroburu nagusiak. Arratsalde on Larra, hau exe dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Egunari begira jarriko gara, Altsasuko auzia etendo auzitegi nazionalak eskumen gatazka argitu arte 2016ko urriaren 15ean Altsasun izandako liskarra nork epaituko duen ebatzi behar du Espainiako auzitegi gorenak. Bitartean, auziak ez du aurrera egingo. Nafarroako espetxe eskumenak osorik hartzea aldarrikatu du salaketak. 14 erakundek bat egin dute gaiari buruzko azterketarekin. Eta aurrera jarraitu albisteekin, asteburuan kulturaren Biana Printzaren 2017ko saria Jose Lainez eta Kontxa Martinezi banatu diete dantza garaikideari egindako ekarpenagatik. Eta San Francisco ikastetxean aterpea eskatzeko gizakatea egingo dute. Alde Zarrean dagoen eskolak ez du estalitako patiorik, eta beraz euri egitean ikastetxe barruan egon behar izaten dute. Eta Nafarroako Unibertsitateko udako ikastaroetan 32 ikastaro eskainiko dira. Aurrera jarraitu albisteekin, Krisalis Euskal Herria haur transexualen elkartearen kanpainak, hau da badira zakila duten neskak eta bulba duten mutilak izeneko kanpainak 3 sari lortu ditu Bartzelonako gizarte publizitateari buruzko nazioarteko 11. jaialdian. Eta albisteekin bukatzeko Bendeta, Zea Maiz eta El Columpio Asesino Sanferminetan izanen dire kontzertotako batzuk. Eskerrik asko Aitziber Iturria, egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu. Gaurko dire Navarra egunkariko lerroburuan, hauxe dugu, Iruñean dieta irregularrak kobratzeagatik epaituko dute Uxue Barkos kontuen auzitegian. Justitia et Veritasek bihar 208.000 euroren itzultzea eskatuko dio, Barkosek esan du zinegotzi eta diputatu zenean bilera guztietara joan zela. Bestalde gaurko argazkiko protagonistak taxi gidariak ditugu, haserre baitaude autogidariarekin hartzen diren alokairuen kontrola egiteko eskatu dute taxistek, 2 orduko lanuzteak eginen dituzte Iruñean gaur, eta hortxe taxi ilara bat ikusi dezakegu Iturrama auzoan. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, batetik Rajoy eta Sánchez ados erreferendumaren aurka egiteko, eta bukatzeko Gero Abaiek abiadura handiko trenaren hitzarmena babestu du. Diario Noticias egunkariari dagokionez, lerroburu nagusian kalitatezko lanbide heziketa dualaren aldeko apustua egin du Nafarroak, 600 ikasle daude jadanik programa honen barruan. 183 lan zentrok jasotzen dituzte ikasle hauek. Gaurko argazkiko protagonistak hortxe ditugu argazki nagusian, Europak Nafarroan minbiziaren aurkako ikerketa bultzatu du. ICAN enpresak 2 milioi euro jaso ditu, eta ICAN biotekeko 3 kide ikusi ditzakegu
argazki nagusian. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, batetik Nafarroan pertsona erretzaileak 120ra iristen dira, eta bukatzeko Auzitegi Nazionalak Altsasuko kasua geldiarazi du gorenak erabaki arte. Eta bestelako kontuak gaurko Gara egunkariko azalean, argazki handi batez lagunduta hoxe dio lerroburu nagusia Kataluniako politikarien gehiengoa erreferendumera bideratuta. Lehen bilera ofiziala egin zuten atzo, data eta galdera zehazteko Madrilen nahastu dira. Erreferendum bat egin nahi dute kataluniarrak entzun baino lehen. Eta hortxe ikusi ditzakegu atzoko bileran parte hartu zutenen ordezkariak. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, bata Frantzia aldetik, Macronek Putini aurre egiteko marra gorriak berriz ere bere gain hartu ditu Siriari begira. Eta bukatzeko, EAko kritikoen beldurrak uxatu dituzte EH Bilduko ordezkariek. Katalunia protagonista nagusi gaurko Berri egunkariko azalean, alde bakarreko galdaketara Rajoyk erreferenduma negoziatzeari uko egin eta gero erabakitzeko eskubidearen aldeko Kataluniako alderdiek batzarra egin dute galdera eta eguna adosten hasteko. Katalunia en Komuko ordezkaririk ez da joan bilerara eta atzoko bileraren argazki oso handia daukagu Berriako azalean. Beste lerroburu txikiago batean, espetxe eskumen guztiak Nafarroari ematea nahi dute presoekin lanean ari diren taldeek eta bukatzeko Auzitegi Nazionalak eten egin du Altsasuko auzipetuen prozedura. Joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira. 3 albiste nabarmentzekoak egunero bezala, batetik ostegunetik ospitaleguneko sukaldeek kudeaketa publikoa izanen dute. Bestalde, aterpea eskatzeko gizakatea eginen dute San Francisco eskolako kideek eta bukatzeko Altsasuko auzia geldirik nork epaitu behar duen erabaki arte. Maiatzak 30 dugu gaurkoan astearte, ikus dezagun zenolako albisteak utzizkigun gaurko egunak Iruñan eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko, gaur asteartearekin hasiko dira zentro komunitarioen kudeaketari buruzko prestakuntza jardunaldiak 3 zineforumekin. Asteartean saioa Txantreako liburutegian izango da, asteazkenean Kaldereria kaleko aretoan eta ostegunean Kondestablearen jauregian. Kontu gehiago Iruña aldean, San Fermin usaia dagoeneko, Gypsy Kings, El Columpio Asesino, Lágrimas de Sangre, Gozategi, Vendetta Eskatalites, Tamara edota Serafin Zubiri izanen dira San Ferminetako kontzertuak besteak beste, Foruen plazan uztailaren 6tik 9 izanen dira kontzertuak. Eta Iruñeko udalak Nafarroako Unibertsitate Publikoko ikasleei harrera egin die, Ijito komunitatean bitartekari ikasketak egin dituztenei harrera egin diete. Eta Mendillorrin izanen da gaur auzo foroa arratsaldeko 6:30 Zibiboxean eta bertan Laura Berro zinegotzia izanen da. Kontu gehiago udala aldetik, Lokilloren kontzerturako 5 bonu bikoitzen zozketa eginen da, 3 bikoitza Iruña kulturada.eus web orrialdean, kontzertua ekainaren 10ean izanen da eta ekainaren 7 bitartean zozketa horretan parte hartzeko aukera izanen duzue. Bestalde, zuk zeuk egin, ala Maker kulturaren inguruko hitzaldia gaur Iturramako Zibiboxean, martestik zikloaren barruko hitzordua da arratsaldeko 7etan. Kontu gehiago Iruñean, autobus geltoki zarreko nasetako irizpideak idatziko ditu Iruñeko udelak, ekonomia soziala bultzatzeko jarduerak eginen dira bertan. Eta bestalde, Iruñeko udalak lehenengo haurretan erabe udalplana aurkeztu egin du, guraso elkarte eta ikastetxeekin batera. Joan gaitezen Berrebeitia-aldera asteartero egiten dugun moduan, maiatzaren 28tik ekainaren 3 bitartean Berrebeitiko Zendeako Euskararen 9. jaia ospatuko da gurean, egitarauan ikusten aldu zuen bezala, astean zehar hainbat jarduera izanen dira Zendeako herri ezberdinetan, Euskaraz bizi martxan, Nafarroako kantu zaharren inguruko hitzaldia,
eta astronauta ikuskizuna. Bukaera gisa ekainaren 3an, Euskararen eguna ospatuko da Lotza herrian. Bestalde, Orrega Musika Eskolan matrikulatzeko aukera ere izanen duzue, izen emateko epea ekainaren 2 arte irekita egonen da. Berriabeite alde batera utzita, joan gaitezen Berriozarraldera. Euskara ikasteko bekei dagokionez 2016-17 ikasturteari begira, bigarren deialdia kaleratu eginda, eta 2016-17 ikasturtean egindako ikastaroen bekak ekainaren 1-tik uztailaren 14ra eska daitezke. Kontu gehiago Berriozarraldean, musika eskolako 2017-18 ikasturteko diru laguntzen eskaera egiteko epea zabalik egonen da maiatzaren 30-tik ekainaren 13ra. Interesdunek eskabidea eta deialdian aipatzen diren gainerako agiriak aurkeztu beharko dituzte Berriozarko udaletxeko auzobulegoan. Eta Berriozarko udalak aurten ere hiriko udalekoak antolatu ditu 2005 eta 2013 urteen artean jaiotako haurrei begira, euskaraz edo gaztelaniaz arituko diren taldeak osatuko dira eta saioak uztailaren 31tik abuztuaren 18ra eginen dira. Izen emateko epea maiatzaren 29tik ekainaren 2ra. Eta bestalde, aste honetan bihar bertan osoko bilkura izanen da Berriozarren arratsaldeko 5etan. Eta bukatzeko joan gaitezen Burlata aldera. 2017ko abuztuko jaien inguruan txupinazoa jaurtiko duen pertsona edo entitatearen hautaketa eginen da, aurten proposatutakoa emakumezkoa edo hau bermatzen duen kolektiboa izan beharko da, Burlatakoa den edo erroldatua dagoen edozein pertsonek edo entitatek proposatu ahalko ditu hautagaitzak 2017ko ekainaren 30 bitartean. Ondoren, bozketa uztailaren 17tik abuztuaren 2ra eginen da herritarren artean. Kontu gehiago Burlata aldean eta festen ingurukoa gainera, kartel eta argazki lehiaketari dagokionez, ekainaren 16a bitartean aurkezteko epea izanen duzue kulturetxeko bulegoetan. Eta bukatzeko 2017ko lehen 6 hileko lurraren eta pasabideen gaineko zerga kaleratu da, borondatezko ordainketaren azken eguna ekainaren 9. Elkarrizketekin aurrera eginen dugu oraingoan, lehenik eta behin Berriabeite aldera joanen gara, izan ere aste honetan Euskararen 9. jaia ospatzen ari dira, larunbatean izanen dute egun handia eta horretarako Berriabeiteko Euskara teknikariarekin izanen gara Mario Zapatarekin. Horren ondoren, bigarren elkarrizketako protagonista gaurkoan Maite Iturre izanen dugu, udalbiltzan bagabiltza, barneko prozesu gogoa eta egiten ari dira, gainera aste honetan hitzordu berezia izanen dute Iruñean, eta horretaz hitz egiteko Maite Iturre izanen dugu, udalbiltza batzorde eragileko kidea. Bukatzeko Zaratak tartean gaurkoan kiriketan izanen dugu, 2 hitzaldi, lehenik eta behin Tania Camino psikologoaren hitzaldia ikusteko aukera, eta bukatzeko Xanti Ugarte espeleologoarekin izanen gara.